txorinetarrok, aste berri bat hemendik, eta, bueno, errezeta goxo bat, ze gaur astelena da. Eta ikusten duzu gainera, osagai pila batekin ekarri. Bai. Hemen gaientzen dan kolorea laranja izango da, mandarinak ekarri ditut, azenario hau bai, eta, bueno, laranja katilua bai. Eta laranja zukua. Eta laranja zukua bai, hori horixkaua da, baina bai, hortik joango da. Eta, bueno, egin ditugu hainbat azenario tarta, baina gaurkoa karamelatua izango da. Ara, eta hori? Bai. Karamelatua, ze azenarioak lehenengo karamelatu ingo ditugu, eta gero joango da karamelu batekin gainetik. Betxo. Beraz, ohikoa oso ona da, baina gaurkoan buelta bat eman dagoetzen. Beraz, hori da nire proposamena gaurko astia pozik hasteko. Oso, bani Brasilera jungo naiz, eta bertatik ekarriko dizut olako budin berezi bat, koko budin bat, eta kindim deitzen da, eta oso tipikoa da bertan, Brasilen, errez egiten dana, osagaiak zei ditugu, gainera eskuragarri dituzunak, gaur egun supermerkatu ondietan eta dendetan baita ere, eta horrekin, beste zerbait esotikoa. Oso ondo. Gaurko eguna, potente dator, beraz, prest zaitezte, eta lehenengo errezta holaxe. Azenarioak birrindu eta gorde. Gurina urtu eta panelakin nahaziko. Kanela eta jengibera gehitxu, laranja birrindurakin batera, azenarioak bertara bota, intxaurrak bebai, apurrak osinau eta osten utziko. Bitartean gazta krematxua, gurina, azukre dautza eta vainilla nahaziko, oso trinko geratzen bada esne edo ura putxo bat bota nahazketa arintzeko. Arrautzak, azukria, ekilore olioa, laranja zukua, vainilla, lehen egindako azenario nahazketa, irina eta altxagarria nahazi, bizkotxua eitzeko, 45 minutuz 180 gradutara erretzeko. Karamelu eitzeko, azukrea sartin baten berotu karamelu bihurtu arte, azukrea gutxinaka botako, zutik kendu eta esnegain berua bota, nahazen dugu bitartean. Sua berriz piztu eta gurina gehituko zau, gatzapur bat eta epeltzen utziko. Eta gero izango da, bizkotxua gazta kremakin apaintzia eta karameluarekin. Beraz, lehen laranja aipatu dut laburpenean, baina, mandarinak nauzkan ez etxien, mandarinak ekarri ditut. Beraz, bata edo bestia, azala erabiltzeko, edo zeinek balixo dau. Beraz, azenarioak karamelatzen hasiko gara. Hortarako 3 zuritut ekarri ditut, beste bat zuritukot, eta bitartean, hementxe. Kasolatxo honetan, jarrikot, gurina. Erregozin behar dugu lehenengo, kozinatu ingo du pixat. Hori da, hartzeko azukre... Altzatzeko, azkenean, uste du, azenario tarta eta egia da, duela urte batzutatik ona, nahiko desente ikusten duela, eta batez ere, esan dezagun, Amerikar bersioa, dala hau, gazta krematxua barruan daramana, baina bada, errezeta bat, lehen antzinatik, barazkia honek, azukrea daukanez, lehenagotik erabiltzen zen gozagarri moduan, azken burukoak egiteko. Bigarren mundu gerra bukatu zenean, erresuma batuan, azukre gabezia eta onzanez, hor izan zen indarre gehien hartu zuenean bizkotxo honek, eta hor 70. hamarkadan, estatu batuetara egan egin zuen, eta han izan zen, gaur egun ezagutzen duguna, gazta krematxu oinarri horrekin eta egiten dan, bizkotxo, tarta horren, tarta hori ezagun egin zen tokia, eta hortik mundu guztira zabaldua, eta nik uste dut hau badala, ni badauzka pare bat liburu erolan gozogile, mundu mailako gozogile handienak, zeintzuk txapelketak eta irabazten dituzten, eta bakortzak bere bersioan, baina biak badaukate carrot cake ero azenario tarta, eta oinarrian dana biak berdina daukate, bizkotxo bat, non azenario erabiltzen da, ni gogoratzen lehenengo aldia egin nuenen hau, zaten, azenario hor birrinduta sartuko da, nabarituko da, eta ez da nabaritzen da, bizkotxo bat hor, gozoa ez dira holan, alea gero azenarioa ez da zetan erotu behar robotarekin txikitzen, baizik eta holako birringailu batekin nahikoa duzue, eta benetan zaporea oso goxoa da, oso ondo geratzen da, eta gazta krematxoaren kombinazio hori, zer esanik ez. Azkenean honek gozotasun naturala ematen dutza, erremolatxa bat erabiltzia bezala, baina gozotasuna guk be, gehitxuko zau gehiago, Ze hementxe gozotasun naturala badau, baina badaukau panela azukrea adibidez, gehitxuko zauna
Ona, berez, panela azukrea, gero karamelua ingo, beraz, gozotasun naturala, eta gehigarri den bat bai. Astelen gozoetan gaude, Patri. Bai. Eta gainera, postre honek gehigarri moduan, espeziak eta normalean izaten ditu beti, kanelaz gain, hor jengibrea ero gehitu aldiozue, laranja eta intxaurrak ere ohikoak izaten dira, bai zuku moduan, ero laranjaren azala ere erabili alda, ero mandarina, zeratik ez, hau da, fruta erabiltzen da. Orduan, zaporetsua den tarta bada, eta, behar batetik jaiotakoa, ez? Azukrea gabezia zegoela, gizakia hortan moldatu izan da, eta badago nik, dago hor mundu mailan ero ezagutzen da, historikoki badago bizitzako ezagutzen den munduko urterik gizakiaren urterik txarrena izan zen Kristo ondorengo 596. urtea. Da ze pasazan urte horretan ba. Hor izan ziren, fenomeno ezberdinegatik, ia urte betean, Europa, ipar hemisferioan gehien bat, eguzkia ikusi gabe egon ziren ia. Zertatu zen, sumendi ezberdin batzuk atea ziren, horrek, errautz pila bota zuten, laino antzeko trinko bat egin zuten, eta garai hortan, nekazaritza bai beharrezkoa zen. Orduan, gozeteak egon ziren, gaixotasunak egon ziren, pentsa, temperatura, zenbat jetxi zen, uda osoa egon ziren, negua normala da, baina uda osoa inungo eguzkirik ikusi gabe, holako geruza fin batek estaltzen zuena, azkenean pixkat gertatu zana meteoritoa ero izanean, badana lainua eta, eguzki ezala irten da dana glasia, izoztu inzala mundua, honekin, baina maila txikiago batean, eta gizakieri eragin zion. Orduan ze gertatu zen, gizakia mugitzen hasi zen. Hemen ez dauka jatekori, mugitzen hasten naiz, beste gizatalde batzuekin batzen naiz, nire esperientzia kontatzen diziot, haienak hartzen ditut, beraien ereiteko teknikak eta ikasten ditut, eta holan evoluzionatu egiten du. Eta horrela, garai hori ilune izan zen, baina era berean oso aberatza gizakiaren dako, ze, derrigortu zituen batzuk mugitzen zanean beste gizaki batzuk ezagutzera, eta beraien, gaur egun mundu globala honetan daukela, dakizula hemengoan beste egiten da. Perspektiba hartzera, ez? Bai, eta ikastera batzuk beste gandik, eta, ez dakit, bizirautera. Eta, hemen, azenario tartarekin ere, zorionez, azukre gabezia hon zen, eta norbaite burua eman zion, eta horrelako tarta zoragarria asmatu zuen, bestela ez dakit agian ezautuko ez. Zelan ezagutuko ginen, Hala ere, aukeran, inungo gerrarik eta ez dugu nahi, holako gauzak gaude moduan jarraitu dezagun, eta ez du nahi ezer berriri probatu nahi nik. Honei, gurina urtu dugu, panela bota gotzagu, eta ontxe, saporia eman gotzagu, zigorrek aipatutako espeziaekin. Nire kasuan kanela eta jengibrea biak hautsean. Gero, mandarina edo laranjaren birrindura, eta hemen txauka hau, 500 gramo, hau da, lau azenario lan potente, horrein birrindura. Beraz, hau utziko dugu, holan, 2-3 minutu holan bueltak emoten, azenarioa purtxo bat berotzeko, horko azukriak eta zaporiak hartzeko, eta hori izango da, gure, azenario karamelatu tarta honen oinarritako bat. Vale. Eta hau da, karamelatu da izatean da, bat orain hemen pixkat erregoziko dugulako, eta gero gainetik karamelu bat izango duelako, ez? Bai, holako karamelu krematxu bat. Bale. Beraz, karamelua, gero gurina, esne gaina, eta... Bai, hau ez da suitzakoa. Suitzan badu, egate beraien azenario pastela, ruebi torte deitzen dana, eta hori da, azenarioa, gehi almendra eotua eta holan, eta ero, Alemanian da erresuma batuan ere badaukate, baina, espezia ezberdinak eta azenario bakarrik. Hau ja da, esan dakoa. Holako gazta krema ero barruan eramango duenez, estatu batuetako bersioa, baina, 3 txiri buelta mortal sartuta gehiago, hori gehi karamelatua gehi ez dakiz da, zaildu ez, ontze aldera. Zaildu itxusia da, ze jendeak ez du, hau zaila da. Ez, lan pixkat gehiago sartu diogu, baina ostiralean genuen menestra moduan. Lan pixkat ematen du, baina gero, merezi dago. Hori da, holako gauzak ziondo sartzen. Merezi dago, eta gainera, inginun menestra edo holako tartak, gaina ez da, batzutan amorrua emoten dau,
pila bate denbora pasatzen dozula kozinatzen, eta Bai. segitxuan jaten dozula, gaina razio igual txikixa da, baina. Hor menestrian basau zen razio deixente, eta harta itxen dozunean bebai hau, bueno, bat harta handixa geratzen da, berez, laguntalde handi baten dako, edo zu, da zure familian dako, aste osorako, haukiko zu, beraz, merezi dau. Niri amari taper bat eramateko eman dit, etxean baita banatzeko, eta itxaginarre ere tapertxu bat menestra eraman diot orduan. Eta ze ondo geratzen zaren gainera. Ze ondo geratzen zaren, Ni ondo beti oin paga jasotzen dutena, ze olakoetan gaina txikia, beti eure juten die taperrakin amamagana da. Mama, taperra da. Ai, pagi emongo zuet eta. Eta zu? Mama, nik intxo. Osa, baina, zer da, hau? Eta ni esaten ziet, 10 euro eman dizkizue, bost nire adie, Bost? Komisu altua kobratzea itxosuzuk? Hombre, eurek ez dute egin zer, irriparre, Eraman, ekik besarkada bat eman, lurrek irriparre eta eman da, eta ero martxa, baina ekik bentsa besarkada eman dira, ekik baina nik zen, motilak ez, nik lanan nik egin dut, eta nik gaina hori, beraiek jolasten geratzen dira, eta nik gero beti daukat, gaina nik oparitan amak beti lan ematen. Esango? Beti dauzeo zariteko, belarra moztu behar da, bai, egurra txikitu behar die, beti dauzeo zerriteko. Eta gizelan, bueno, bai, eta jarritu dezola, ni etxea juten izan, bestela penak ingo ditu, eta nahi dut, nire amak ezibiltia gauzak egin, ze gero, bueno, egia da, bera behar duela zerbait itea, geldi egoteko ez dago. Bueno, hementxe, gure azenario karamelatuak, egin ja, bitxu, honekin, astunaz, beraz. Barrura. Haue, barrura. Eta haue, peltzetan bitxartian, hau gero erabiliko dugu gure azenario bizkotxoa itxeko. Baina ointxe oso bero daue peltzen utziko, ez Bai. 5 minutu, eta bitxartian egin gau, babakitzu, azenario tarta amerikarrek gainetik daramaten gazta krematxu hori. Vale. Hortarako, baukat hementxe, gurina, pomada eran, azukra hautza, gazta krematxua, eta vainilla. Ingo duguna da, dana, irrindu, Vale. eta... Hori izango da, betegarriaz. Listo, bai, betegarria edo, bueno, gainetik joango dana. Bale, gainetik, barrutik ez. Barrutik ez, badago aukeria bizkotxua zabaldu, Eta barrutik barrutik, botatzea bai. eta gainetik. Bizkotxua, bueno, gero ikusiko zelako lodixa ataraten dan, ikusiko ia abilak garen hori mosten, bezala aukera dau, bai gainetik, bai barrutik edo bixetatik. Oso ondo. Beitu, baina aipatu nontan tarta, legune ikusi nuen enreseta bat, non azenario karamelatuekin, da, karamelatu egiten zituen, bueno, itxura ona zeukan, itxe zuten azenarioak hartu, zuritu, makiletan moztu da, azenario, ez da egite, patata frejituak izango hasi moduan. Bai? Eta horri zuen hartu eta salteatu egiten zuen, azenarioa salteatu egiten zen, eta gero, gaina modena ospin pixkatolako karamelu bat ero gainetik botatzen zitzaion, eta ero egiten zuen, aukera bi ematen zituen, ero filo orearekin, ero olako orea euskor batean, ja labean indako lehengo jarri gainean, eta gero gazi puntu ematen zion feta gaztarekin. Feta gazta, Bai, holako gazta trinko bat esaten zuen, edo zein gaza, baina trinkoa izatea eta gazia. Eta gazia. Bai, eta orduan zen, pixkat berak hori esaten zuen, gazi gozoarekin ero jolasteko modu bat. Eta gero hortik artikulu hori jarraituz da, ateatzen zen, eta nik hau sekulestu probatu nahi dut, guk hemen barazkiak erregosten ditugunean askotan esaten du, ez? Gatz pixka bota, eta horrek askartu egiten du erregostea. Bueno, hor, erreportai hortan agertzen zen gero, bikarbonato sodikoarekin, nik hemen aipatu izan dut, kolorea, dirdira eta nahi badiozu eman zerbaiteri, bikarbonato botatzen duzu egosteko garaian, eta zenarioa laranja ateratzen da, lekak berde-berdeak, bueno, erregosteko antza, eta artikulu horretan jartzen zuen, nik froga egin nahi dut, hartzen zen da, esaten zen, zuk kipula bat, ero barazki batzuk, ondo erregosteko behar ditu, ordu betero, gutxi gora bera. Honekin, 15 minutura geisten dela, bikarbonatoa, gatz pixka bat, eta bikarbonatoa bagotata, 15 minutura geisten dela, ze kalsifikatu egiten duela barazkia, eta gainera, bikarbonatoak atza ere baduka, atara egiten dielako ezetasuna, eta askartzen dugula hori, 45 minutu. Orduan, bueno, gogoa daukat, ez da, gaur etxean agian bizkaita saltza itxeko daukat, eta agian botako diot, eta ni normalean kipula eta hor 2 ordu ero izaten dut ondo erregosten, bikarbonato pixka botako diot. Aber, ze gertatzen dan, eta gero idatziko diot hori aizo, jartzen duzuna hor, ez du balio, zertak. Baina gero konta utxorienen da igure ikusen baina... jakin nahiko dabe, horre gero funtzionatzen dauen edo ez. Aukera probatu behar da. Orduan agian gero hemendik aurrera gatza gutxi hor, ze bikarbonatuak ere, bueno,
Gazitu, ero, egiten du, orduan. Bai. Gazitu eta altzatu. Kasu honetan altzatzeko gure bizkotxua altzagarria erabiliko dugu, baina, hementxe, altzagarria, hori bainilla. Bai? Baina, bueno, bikarbonatu bai erabili ahalko ginuke. Berez, hementxe daukat. Azukria eta lau arrautza. Eta hementxe ingo, bizkotxo klasikoago bat, ez? Arrautzak, azukrea, irina, altxagarria, hementxe daukau ekilore olioa, gero laranja zukua, hori bai azenario tartek bete aukitzen da biela, bainilla azukrea pultxo bat, eta lehen eindako nahasketa ointxe bai epelau egongo dela. Vale. Bitartean ikusten dozue, gainetik edo igual erditik jarriko zaun kremak, ja, zelako textura krematxoa daukan. Hau holan be. Koiarakadaka. Bueno, aukeran bizkotxoarekin hobeto, Bueno, bale, lehenko hastien gogoratzen hitz egiten egon ginela, hemen aipatu genituen gozatzeko modu ezberdina zeintzu dauden, ez? Bai. Estebiataz hitz egin genuen, edulkoratzaileak hitz egin genituen da horietan, eta hori da askotan jendea niri galdetu izan dit, aizu, nahi duten kaloria gutxiago nahi ditut erabili, eta orduan bizkotxo bat egin nahi dut, eta erabili behar dut olako edulkoratzaile bat. Bai. Neurria zein da, berdina? Ez. Badakigu hauek asko, amarregatik biderkatu, eta batzutan hirukoiztu egiten dutela gozo aldean, azukrearen gozoa. Orduan badaude hor taula batzuk, apuntatu nahi baduzu. Baliokideekin. Baliokide diela. Hau da, zuk edulkoratzaile bat erabili behar baduzu, Bai. eta 150 gramo azukre ziran errezeta tradizionalean, behar duzu 150 zati 10. Vale. Fruktosa erabiltzen baduzu, zati 2. Bitan banatu behar da, gutxi gora era, azukre 150 bazan, 75 gramo fruktosa. Erabiltzen baduzu likidoa, haulako edulkoratzaile likidio bat, Bai. behar da, zati 12. 150, zati 12. Vale. Eta gero badau bestea pastilletan dana. Bai, oran pilula Pilula txikitsua horiek. Egin behar da, zati 10, eta ateratzen zaizuna biderbi. Haien, Bai, ze pastilla bakoitzak kalkulo egiteko, orduan, zati 10 aterako zien, 30 pastilla. 150 zati 10, 15, biderbi, 30 pastilla. Da pixuaren arabera pastilla hauena, beraiek ematen dizuten. Zaila dago, goratzeko, Taula batzuk badaude, hori bestela sartzen zaite interneten, eta badaude taulak, gozogarri ezberdinekin azukrea ordezkatzeko, Hala ere, legunean esaten duena, zaporeak beti ez dira berdinak. Ez da berdin geratzen, stevia erabiltzen badu, beste zer. Aldatu egiten da. Hor, kolorea ere zuriagoak geratzen dira edulkoratzaileak eta erabiltzen baitu. Ez dira karamelatzen. Azukrea karamelatu egiten da. Gero, volumen gutxiago hartzen dute. Gutxiago igotzen dira. Bizkotxo batean ez pentsa, bizkotxoa lehen igotzen zitzaidan, eta pixka bajua geratu da. Normala da. Eta konservazio aldetik ere, gutxiago irauten dute. Zebesteak azukreak ezetasuna hobeto gehiago mantentzen du. Behin kozinatuta? Behin kozinatuta. Eta gero beste bat, orain hori hobetu da, baina edulkoratzaile hauetako asko orain temperatura eta ondoa aguantatzen dute. Lehen berotzen zenituen eta beraien gozatzeko indarra jetxi iten zen. Zu ez ara azukraren lobiaren parte. Ez inondik inora ere. Baina ni banaiz pixkat ordezko gauzen oso kontrakoa naiz da. Betikoa izan bada azukra erabiltzea, zen nahi zu erabiltzea. Noizean behin jan, neurrian jan, baina itzazu errezeta beti bezala. Ze, Patri, ez da orokorrean azukra erabiltzen da gehien bat gauzak egiteko. Eta besteek ez da izan ordezko bat. Holan, modan egon zan, indara pare bat urte, eritritola, eta nik hori erosin hauen, baina hori da azukre hautza bezala. 100 gramo azten zara botaten da, hain da pixu gabia, irine emoten dagoela, pila bat gehitzen duzula. Orduan, ez dakit, nik betiko azukrea eta panela asko erabiltzen. Bai, eta esan dagoan, kontua da ez da neurria, ezin gara ibili badakigu, holako gauzak gutxio jan behar ditugula. Eta batez ere, ariketa, mugitu behar gara, ariketa fisikoa egin behar da, eta horre balio digu, pasiatzera jutea, ez da ondartzara, pixkat ibiltzera, uretan ibili, igeri egin, iskilerak igo, ez dugula, eta maratoi bat korrik egin behar. Ez, hemen txe, haukabia gure bizkotxoan, nahazketa, hemen katumin gaina edo nik txorinen ikasi nauen itza zigorrengatik, miserablea.
Miserablia. Ba, ni hori gozogin batek erabiltzean, Nik horrezkero beti izaten, miserablia. Eta, bueno, honekin, nahasketa dana. Hemen, labera sartuko dugu 45 minutu. 180 gradutara, eta segitxuan ingo, esan dotzuet, karamelatua zala, karamelua sartu dugu, baina ontsa beste bat sartuko. Vale? Bueno, karamelua ez dugu sartu, baina karamelatu inditxugu karamelatu ero kozinatu indugu zuk. Hor, karamelatzeko ero truko askarra bat izateko, barazkia hori kipularekin, zeiten duena jendea da, azukura pixka bat gehitu, eta horrekin egiten duguna da, karamelatze hori askartu egiten dugu. Baina, guk hemen pixkat erregozin dugu, eta egia da, horrek beti azukrea atera egiten diola, naturalki, temperaturak, barazkiek. Eta hor, gehien ezagutzen duguna kipula, ze horrek bai gainera kolore hartzen duela, denbora 2 ordu eramaten duenan kipula batek, atatzen duen urrero, kolore ilun hori zoragarria da, eta hor inungo azukreri botak gabe, bera bakarrik lortzen da, pazientziakin eta denborakin. Hori da, bitartean hementxe jarriko berotzen esnegain apurtxo bat. Zegero, karamelu bat itxen dugunean, tradizionala, ontsa azukria gutxinaka botakotzauna, gero hori zutik kendu eta gehitukotzau, bai esnegaina eta gurina apurtxo bat. Eta aldara esnegaina berua. Bai, berua. Kontrastia izateako hain bortitza eta... Bai, bestela burbuiak atarako jaku da. Bai, atarako dien modu guztietan, baina hotza botatzen badigu, gehiago atarako hori zaigu. Hori da. Berez karamelua itzen oso ondo. Hasiko gara. Zuk entzun duzu inoiz, Patri, ageusia? Ageusia? Itza ez da sekulantzun. Janariak zaporerik ez duenean. Hau da. Soso. Ez diozu zaporeik hartzen, ezeri. Hau, ni lagun badaukat. Covidan garaian. Covidan garaian, baina hori, naturalki gertatu gertatu alzaiola jente, baina betiko. Hau da, betiko, ni lagun badaukat, Covida eta gero hortik berak esatzen dugu. Nik garagardo bat edaten nahi naizenean, ura gasarekin hartzen nahi naiz. Hor pikatzen duela ero nabaritzen dut, baina ez diot inungo zaporeik hartzen, dara gehien bat buruan dako, baina nik ura gasarekin hartu, ero garagardo bat hartu, berdina egiten dit, berdina. Eta hau, badago gaixotasun bat, eta nahiko hau izaten da infekzio birikoek gertatu alda, gero gezurreko traumatismoekin da hori, eta da, ez diozula ezeri zaporeik hartzen, ezeri. Gaina ez da, jateko, bai, baina horrek kendu aldizu, gogorik ez daukazu jateko, ze azkenean jatea bada placer bat ere, ez? Ez dugu jaten, badaude batzu jaten dutela, eta badagoelako jendea, elikatzeko dalako, elikadura bakarrik. Bai, tramite bezala, ez? Baina ez jan behar da, batzuei, olako, ez dakit, tristura ere ematen die, eta utzi egiten dute, nutrizio falta gabezi handi bat egoten da, eta, esan bezala. Hau sukaldari bat entzat, ero, pentsa, sukaldaria, enologo bat. Zure lana hau dala. Hombre, zure lana hori izaten bada, igual lan ez aldatu inbiosuta dana. Hombre, ezin dozu lan igual. Ardoak egiten duen norbaitek, enologo batek, ezin duentaz bizi. Ze bere lana azkenean zer da. Hartu, eta mazti ezberdinetako ardoak eta nazi, eta ero ardo bat sortzea, ez? Eta hori, ez padaukazu zaporeik, ezin dozu egin. Agur zure lana. Eta sukaldari batek, berdina, ez padakizu, prestatu gutxi ora bera, eta gero, baina zerbait berria asmatu, zaila izango zen, ero ondoan norbait, lantaldekoak, probatu hau. Zer mogu dago? Ondo? Vale, oso ondo. Gero dau, hipogeusia. Hipogeusia da partzialki. Galtzen duzula, zure zaporea eta hori hartzeko zentzumena. Eta hor da, gauzak, bagian gaziago behar dituzu, gozoagoa behar dituzu, potentzia gehiago behar du. Eta beste hirugarrena, eta nik ez da, okerragoa ez da disgeusia. Eta disgeusia zer da? Disgeusia da, gustua aldatu egiten dela. Eta zerbait fruta bat ero janari bat, nahiz eta ondo egon, zuk mikatza nabaritzen duzu, metal zaporea daukala, zapore txarra daukala. Ja, zen aixa duzu, ezeren zapore aukitzea edo mingotza egotia dana. Nik aukeran, hori da, baina eta zapore txarra hartzia, nik aukeran nahiago dut, agian, oin zaila, esan behar nuen ez eukitia zaporeek, ez nabaritzea, baina zuk zerbait ezagutzen duzula,
eta espero duzula hori, eta gaina beste zapore bat nabaritze, igual hori txarragoa da, Ze bestetara, bueno, badakizu, ez duzula zaporerik hartuko eta... Hartu ditzazu olako mania bat, ez? Imagina txoixo zaporea nahi duzula, eta beste gauza dukatzula, beraz? Ez oso kasurik, Patri, ez oso kasurik, bagainek iun nundi jongo, za? Hemen txorienen kartetxo batzuk idazte dozku eta aldekidiek, eta hor, bueno... Brokolian zaporea desagertzen bazan, batek esaten dau, ez zauela faltan botako. Agian. Eta esaten du baita idatzi dugu, okertu gehiago ezin dela okertu. Agian, zapore gozoa eukingo zuela. Tofuak, baina, bueno, eziozue kasurik gehin da, bizitza oso gaztaro gogorra izan zuen, brokolia nire ematen ziot. Ez dauka itzakirik. Ez, baina, benetan, hau ez, hau inborromak aparte, hau, gaixotasun hauek dauzkan pertsonak, imaginatu, benetan trauma bat izan behar da, tokatzen bazaio norbaiti, berdin zaiona ze jaten duen, zaten duela, ni jaten naiz, jaten dut, elikatu behar da izelako, baina bestela jangabe egon naiz. Horri berdin zaio, baina beste guri gustatzen zaigunai, horta hor bestaldean zaudeten guztioi, jatea gustatzen zaizuela, eta gozatzea, trauma olako gaizotasun bat izatea. Bueno, hementxeago gabiz, azukria gurtzen, gutxinaka bakit, mugitzia ez dala onena karamelu baten dako, baina... Zaten dute, adaskarekin eta holan... Holan eskuakin, orgeta azukria, da, bueno... Ni baukat holan tentazioa sartzeko, baina... Utzi zutan, eta beroak ingo du hori, lasai, hori urtzen jungo da. Beraz, itxengo, segundutxo bat... Bai, eta gero bestela esne gainekin disolbatuko da. Bai, eta, bueno, bai, segitxoan ingo torduan, ja, ez? Bai, utatzen baizu, hori azukre hori disolbatuko da, kontuz, ze horrek txinpartak eta botako ditu. Zutik kanpo. 100 gradutara dagoela kontutan euki, eta esneak eta esne gainak badaukate olako joera bat, temperatura hartzen gora egiten du, hori nire amak esaten zion, abuela, la leche de mucho poco y de poco nada, o al revés olako basan, baina, bueno, ezara sarrak eta esnia desagertu papatean, de poco mucho y de mucho nada, holan zen, bai, hori da. Gutxi, gero, gora egiten du, pila bat, eta bapatean ezerrez, zedana, gainezka du. Bai, eta berez, hemen txaukau, karamelua esne gainekin, ontxe, gurina bai gehitxukotzau, eta gutxinaka, hemen lortuko usaltza bat, hau, epentzen dugunean eta tarta ataratzen danean labetik, gehitxukotzauna eta goxo geratuko zen. Bai, horreko nirekin ingo du, eta dana disolbatuko da, eta holako krema lodi gozo bat, eta gatzikutu bat, bota jozu. Bai. Menzidutan. Eta gu hori, segitxuan gatoz, tarta labatik ataratzen danean, krema horrekin betetzeko, eta nola ez, hau gainetik jartzeko. Enaukan konfiantza handirik, baina, zigorrek erakutzi dozta zelan mosten zan. Hau erditxik. Tarta asko, eskontza asko eman ditu biteli. Labantxo bat lehengo diametroan, da gero ja, sartu. Berez, zigorrek karamelua osten dauen bitartean, nik jarrikot, krema... Ze lizuna. Ze hona. Baina, hau bada bizkotxo bat eseak geratzen dana, eta oso goxua geratzen dago. Esaten duguna, ez badaude bizkotxo batzuk kafesniak jan behar dienak, eta beste batzuk ez dutenak inongo kafesniak behar. Eta hau da, hori, gabe, kafesne gabe, han autobus bat etorri agurtu da alde itxotez, kaixo... Txorienen olako bizitak izaten ditugu, eta zuzenean gaudenez, olako gauza dauzkau. Zuen seme alabak eta hemendi badaude, hor daude, 10, 12, 11 urteko kuadriatxo bat, etorri autobusean. Eta, aurten egia da, gutxi hausko, Omen Miramonen obratan gaude. Eta, bisitak gero eta aurten gutxi daude, baina, etorri dienez kasi ingo dio. Aiene. Oie, bai. Gero, gainetik jarri bihotzagunez krema. Berdin da apurtze bat jako behitu. Hau zulua, ez da igertzen ja. Ez da zulua, non da zulua? Zulua? Ze zulo? Behitu, gainera, krema gehiago botatzatzagu gainetik. Bueno. Eta, listo, hemen, ez da ino bendera. Ze ona, eta bizkotxoa, bada gainera holan, pastel hau, bizkotxoa ez, hau da pastela, hau dana carrot cake hau bada, hori txuria, gero barreuko geruza hori, bizkotxoak horrizka aldera dana, eta
batzuk egiten dituzte honi gaina apaintzeko gero olako asenario karamelatu batzuk, gainean jartzen dizkiote hauek txikiak direnak, gainera bere zurtoinarekin batera ematen duela, holan, direla, ez da hit, jostaiuzkoak, erolan gezurrezkoak, baina oso politia geratzen direnak, eta horietan asenarioak benetakoak ibiltzen dira, asenario txiki horietakoak, guarnizioak erabiltzen diren batzuk, eta horrek karamelatu egiten dituzte, eta gero gainean apaingarri moduan jarri, eta, bueno, begitatik sartzen den zerbait, eta ahotik ere bai. Hau da benoko, hotza daukazu, Ondo hotza. Oso ondo. Bueno, mostubiko usatitxo bat. Ez, igual hemen zerbitzatuko dugu. Vale, hau kanpora. Eta, listo. Hau, gehiegi ustu zaigu eta dana. Bai. Bai, bitu. Hau, mauka batean jarri, eta holan, mauka batean jarri. Etorten zinea prestatuta, Gehixegi ostu duzu nahian, Telebistako magia, Dana ez da kontatu behar. Dana, Mercedes ez kontatu. Eta orain, labantxo batekin moztu. Laban batekin, baina puntaren punta, txori txikia zegoen. Kantari. Hori, ez, gutxau. Venga, eta hori. Listo, ondo, Ondo geratu da. Baina, horako, zaporea tofea, ez zerdan, ez? Tofe karameluan antzeko zerbait. Bitu, zerako, asenario gabe politiagoa geratzen dau. Bai. Holan bere hortan. Hor geratu zeio, lehenko zatitxo bat. Apurtxe bat gehiago moztukot. Eta, listo. Ze ona. Ni jako iratatzen nago, zuk aurkeztu lasai. Hementxe gure asenario tarta karamelatua. A ber, ba. Karamelua nahi esartu behar da biteli ben. Ondo atara jaku gorko talde lana, Ona, oso ona. Oso goxua, benetan. Karameluaren puntua oso ondo gertzen zaio, benetan. Merezi dau, astelenak, holan hastia astelen gozoak. Ez dakit veganoak bueltakatuko dira, baina astelen gozoak uste dut atalau geratzeko etortzen dela. Eta astelen gozoekin bukatzeko, bauka gontxe Brasilera goiaz bidaian. Bai, bertako budina, kindim. Kindim. Irakurri nuenean lehenengo aldiz hau liburu batean, kindim? Zer da kindim? Nik ez naben txakula entzun. Bai, nik egin da, esan dakoa. Olako koko budin bat, eta prozedura berdina da, erabiliko du kokoa, gero arrautzak erabiliko ditugu, lababean Maria bainuan ingo du, baina nik bi aldaketa sartu dizkiot, bat azukre zuria erabili beharrean, panela erabiliko dula, eta beste bat izango da, gero, azalduko dizudana dela, gorringoak beraiek egiten dute, holan, irestontzi batetik pasatu, eta bera daukan membrana fin hori, geruza hori kendu iten diote, holan, usteko. Nik, gero, hemendi pasatuko dut, birrinduko dut ondo, eta lasai ez dala geratuko ezer. Baina, azalduko dizuet errezetan nola dan, eta ikusiko duzue, errez. Koko esnea eta koko birrindua nahasi eta hidratatzen utzi. Bestaldetik, arrautza gorringoak, azukrea eta gurin urtua irabiagailuan sartuko dugu. Jarraian koko naskia gehitu, ondo birrindu eta hau budin molde batzuetan sartuko dugu. Maria bainuan jarri, aluminio paperarekin estali eta ordu erdiz 170 gradutara laberatu. Kendu aluminio papera eta beste 10-15 minutuz laberatu ondoren, utzi osten eta marmelada batekin zerbitzatu. Orduan lehenengo, hemen daukat koko krema ero olakoak. Eta hau bingo duguna, nik daukadan errezeta gertzen da koko osoarekin. Kokoa, koko. Nobera koko frutarekin, nobera birrindu beharra. Baina, olakoa, ja lort, eta hemen hain erreza izaten. Orduan, badaude aukerak, zein nun agertzen den, koko birrindua, gehi, koko edari vegetala, nasi, eta horrekin hileko. Hau, utziko du hemen pixkat, eta bien bitartean, jungo naiz hemen irabiagailuaren ontzian nazten, arrautza gorringoak, gero gurin urtua, azukrea, eta bukatzeko hau gehituko jatu. Zegoxua. Kindima da Brasileko postre tipiko bat.
Bai. postre exotikoa, kindina, baina tradizioa da Portugalekoa. Orduan, Portugalen bazauen olako, komentu gozoki bat edo, deitzen zala brisa doliz, eta zan olako budin bat, eitzen zala arrautza gorringoekin, azukreakin eta almendrakin. Baina gero heldu ziren Brasileko koloniara, Bai. eta esan zabien, hemen almendrak gutxi dauz eta garesti. Eta orduan, ze zaben Brasilen pila bat kokoa. Vale. Eta orduan, kokoagatik ordezkatu zabien, eta postre hau jaixo zan. Ah, Kindina da bantu hizkuntzako hitz bat, nun nahi dagoen esan neskatxaren xarma, edo neskatxaren umorea edo keinua. Eta hortik dator. Beraz bai, lehenengo Portugalen jatorria, gero Brasilen hobetu egin zan, bai. eta gaur egun Brasilen asko jaten da postre bat da. Bai. Kindina. Bai, berai egiten dutena nik errezeta guztietan ikusi dut, eta nahi eta nahi esko moduan esaten dute, egiten honek mintz bat badauka, gorringoak, eta egia da, holako irestontzi fin batetik pasatzen baduzue, Bai? hor telatxoa moduan geratzen dela, baina hemen birrintzen baduzue, telatxo hori desagertuko da, ez da inundi inora geratuko, Ez da eta egia da, beste errezeta guztietan hartzen da, eta egiten dutena da, agazkarekin hartu eta nahaz egiten dute. Orduan, nire moldaketa zein da, hartu, arrotza gorringoak, hemen olako irabiagailu batean sartu, Eta danak barrura. eta dana barru, eta gero honi, minutu pare batez eman eta ondo desegin. Honek eramango duena da baita da, esan dagoa, panela azukrea, normalean azukre zuriakin egiten dena, eta horrekin, emango diolako dugu bertako ikutu bat, gero gurin erdi urtua, hemen naziko zaigula, eta oin sartuko du hor gure koko hidratatua, eta honi egurra emango dio. Ondo. Zuk, zigor, kokoan zuaitza holan ikusitza edo kokoan fruta, ze herrialde torten gatzu burura edo nun esango zinun dauela jatorrixa? Tropikola jugu gainak, ez? Herrialde tropikal batero, ez? Zeizu etortzen zuelako... Bai, ez, normalian horrekin erlazionatzen dugu. Hondartzak eta... Bai, ez, koko bat holan burura jaustia. Ez, koko hautik, olako, txosi bat olako koko batetik holan eraten erari... Ura berea, ura gehi auskalo zegotako dira. Bikinian, holan hondartza baten, paradisua, hori etorten da burura. Ni batez ere ni bikinian imaginatzen ez. Ero trikiniarekin ere oso ondo edatzen zaizki. Ez dugura irudi hori imaginatzea, da zuek etxien. Zotik? Ez pentsatu dut, besta, ez da zuen. Parregarri izango zen, seguro. Borat, ezagutzen duzu? Bueno. Zein da Borat? Holan esan da pelikula bateko zerbait ematen du, oso serioa. Oskarrik ez du irabazi horrek. Ez du oso serioa, ez da oso serioa. Ez du irabazi Oskar. Bueno, kokoak dauka jatorrixa batzuk, teoria batzuk esaten daue, Ganges ibaiaren deltan, eta beste batzuk esaten daue, Hego Ameriketako ipar mendebaldian. Baina, fosilien erregistro batzuk, kokatzen daue kokoa, oindala 15 milioi urte, gaur egun Australia izango zen Ozeania inguruan. Kokoak beti kostaldean egoten die, eta kostaldetik fruta jausten da, eta haien sakabanatzea itxasotik gertatzen da. Eta horrekin beste, kokoa zabalditen da mundu guztia. Holan sakabanatu izan da munduan zehar, ze fruta jausten da areara, gutxinaka uretara bebai heltzen da, eta daukan egitxuragatik, flota erraza da. Beraz, iraunkorra da, eta beste leku batzutara heltzen da, eta holan hasten die beste koko batzuk. Gaur egun... Euskal Herriera ezen iritsi bat ez? Euskal Herrian iritsi zian, baina ez zen, hau da, hotza. Hau klima, hau ez daigu, iristen zienak esaten zuten, martxa ingo du beste errelealde batera. Hemen txegei hau, zagar ondoena. Gara, zagarrak maite ditugu kokoa baino gehiago, ze gaur egun ekoizle nagusixak, euskagu itxasuan alde baten, Euskal Rixaulan ardaz bezala hartuta, Mexiko eta Brasil, eta bestian India, Sri Lanka, Filipinas, Vietnam, Tailandia, eta Papua, Ginea Berria. Beraz, bero itxen dauen tokixak, eta kostalde partia.
Bueno, hemen olako budin molde batzuk ero hartu, silikon askoa nahi baituzue horrek ere bali dituzue, ekarri zuetau, honek ere olako batek. Atzamarra nahita eskua da, ez? Bai, a ber, hau berez gogorra egon barzan da, ni beti gogorra, baina hemen dauen temperaturarekin, txorienen hemen barruan bero egiten du, urtu egin da, baina bestela eskuarekin emoten da, hau, egon ez, sartu direnez, brotxarekin, eske brotxarekin, ez diote eman inoz. Kontua hemen ingo diguna, alkondara bat, orduan, irinakin itetan moduan olako bizkotxo baterako. Baina kokoa. Hemen azukrearekin, azukrea, hau ez da kokoa. Azukre zuria. Koko birrindu. Ez. Eta honekin, olako pelikulatxo bat ingo du, gero errezago askatzeko. Labea 130 gradutara daukagu, eta esan dako, lehenko, Maria bainuan jarriko ditut hemen, eta aluminio paperarekin estaliko ditut. 25 minutu ordu erdi utziko ditugu, estalita 130 gradutara, eta gero, azkenengo, beste 10-15 minutu jarriko dugu aluminio gabe, pixkate gorritzeko. Orduan? Honi bulta eta gero beti ingo dut. Eskerrak urko hori ikusi da larpegi egin duela holan bizirik zegoen da, zonaz da etorri da. Baina justo kontuatu nez, baina istriputxu bat izan dugu ia txorienen. Ia, ez da gertatzen. Ia. Bueno, kokoakin gertatzen da txerrixakin bezala, dan aprobetxatzen da kokoan frutan egitura, barruko zuntza, aragia, ura, dana erabiltzen da. Eta kokoak bebai, balixo dozku, jakiteko zedan dauen eguraldia edo mundua. Eta hori, nola, a ber, azaldu hori mesedez? Badau, holan interneten oso ospetsua den argazki bat, eta da holako enbor bat, zuaitz bat, ondartzan, makila handi bat, eta zintzile dauka koko bat, kordero batzukin. Eta bertan kartel bat, dau. Kokoa mugitzen bada, haize leuna. Kokoa kulunkatzen bada, urakana. Eta kokoa erori bada, apokalipsia, joan zaitez etxera. Beraz, bueno... Eta guk hori moldatu aldugu sagarrandoekin nahi dut esan, sartu eta... Hemen desente mugitzen dira beti. Baina, eneuken entzun da hori zegoela. Hortan, eta benetan ez jakiteko? Bai, benetan izango da, eta kokoa espaldin badau, norbait jiko zedala, ondartzan, da hori hartu da hori edan edo jandauela. Oso ondo, bueno, launok, hau, listo? Orain, aluminio, paperaekin. Estali, lehenko, Maria bainoa danez, urez bete, noski. Eta labera, ordu erdi, 25 minutu, 170 gradutara. Gero, kendu ingo diogu aluminio papera, eta beste 10 minutu, ezer gabe utziko dugu. Eta hotza daudenean, etorriko gara, kutizi hau dastatzera. Bueno, erori bazan, esanako haueia hotza daude, eta orain, oinarrian, fruitu gorri, erolako, siropero mermelada bat. Esne gainarrotu. Alegia, baita ere, budinarekin, klasiko handi bat. Eta gero, markatu beti, ala ere ikusten da, askatu iten dela, eta gero, golpe lehor bat. Eta hau, berez, azukre txuriak ingo benun, kolore horiska daukate, eta da, hainbeste gorringo dauzkatelako, gorringo pila bota diogu, eta horiska izaten da. Gurea, gaurkoan, marroi aldera, eta hori da, panela azukreak eman diona, baina, hau da, gure kindimaenen bertzioa. Txoa, bai, noski. Eta honek, koko zapore trinkoa dauka, Kokoa dauka... Lepo. Zaporea, benetan... Koko arena. Arritzekoa... Ze sorpresa. Oso goxua. Bai, eta arreza egiten. Bai, egixa da, komplikazio barik. Ogan dana birrindu. Horako planera batzutara bota, eta budinak egin oso goxua, krematxua, eta panelak emote dutza holan txigortu edo erreikutu. Batzu esan dute, lur zaporea, baina horren sofistikatuak ez gara. Kontua, ona da hola, bihar ere saiatuko gara, beste bihar ez da gozo egiten. Saiatuko gara, beti saiatzen gara, batzuetan lortzen dugu, beste batzuetan gutxixo, baina ondo pasatzen dugu, eta zuek horrego eta, hobeto horren dugu.
Real. Ur.